Bueno, ba, izaera hori, ez? Bai paisaia, kultura balioak eta batez ere, ba, pertsonak eta osatzen dugun komunitatea. Lehiaketan parte hartzeko epea irailaren 1ean irekiko da eta irailaren 30era arte luzatuko da. 10. edizioa izango da eta nabarmendu nahi dut, bueno, ba, gure lehiaketak honek ze nolako partaidetza zabala izaten duen. Iazko edizioan 1000 argazki baino gehiago jaso genituelako. Gai berria lurraldeari eta komunitateari buruzkoa izango da, esan dudan bezala, eta nabarmendu nahi dugu lehiaketa honen bidez azaleratu nahi dugula Gipuzkoaren izaera komunitario hori. Lehiaketan parte hartzeko deia egin nahi dut, uda aprobetxatzea, argazki horiek ateratzeko, eta esan baita ere oso argitalpen estimatua izaten dela urtero gure egutegia, eta bide batez baita ere eskerrak eman nahi diet Gipuzkoako Argazkilari Elkarteko lagunei urtero urtero argazki guztiak antolatzen eta baita ere aukeratzen laguntzen digutelako. Lehiaketan 18 urtetik gorako pertsona guztiek parte hartu dezakete, profesionalak izan edo ez, argazkilaritzan profesionalak izan edo ez. Gehienez 3 argazki aurkeztu ahal izango dira, eta hori bai, argazkiak Gipuzkoan hartuak izan beharko dute. Oinarriak eta izena emateko formularioa gipuzkoa.eus argazki lehiaketa webgunean egongo dira eskuragarri, esan dudan bezala irailaren 1etik aurrera. Bestalde, baita ere, aldundiak urratsak ematen jarraitzen du mugikortasun berriaren eta lurraldeko errepideetan zerbitzuak hobetzeko asmoarekin. Karga elektrikoko puntu propio berriak instalatuz. Horrela, 4 zerbitzugune berrantolatuko dira AP zortzian eta baita AP batean. Bidegik 3,4 milioi euro inbertituko ditu Arrasaten, Eskoriatzan eta Hernanin sistema berriak jartzeko. Lanak dagoeneko lizitaziora aterata daude eta behin esleitzen direnean aurreikusten dugu 7 hilabetetan gauzatuko direla. Hasteko bi kargagailu bikoitz instalatuko dira zerbitzugune bakoitzean eta ondoren puntu kopurua handitu ahal izango da baita ere eskaeraren arabera. Baita ere, esan behar dugu, Zestoa Zumaiako ordainlekua osorik eraberritzeko lanak esleitu dituela Bidegik, 3,5 milioi euroko inbertsioarekin eta 18 hilabeteko gauzatze epearekin. Jarduketan, estazio hau oso osorik eraldatzea aurreikusten da eta egungo egiturak eraitsi eta bide berriekin ordezkatzea. Eta etorkizunean free flow sistema ezartzeko prestatutako arkupe bat ere jarriko da. Baita instalazio elektriko guztia berritu ere. Gainera, 5 bideei iruzurraren aurkako ordainketa sistema automatikoak eta teknologia aurreratuak emango zaizkie, hala nola baita ere matrikulak irakurtzeko kamerak eta gorabeherak urrutitik kudeatu ahal izateko sistemak. Lanak zerbitzua etengabe ekingo dira eta geltoki modernoagoa, eraginkorragoa eta ordaintzeko modu berrietara egokitua izatea ahalbidetuko dute. Bidegik AP zortziko kobrantza estazioak modernizatzeko prozesu progresibo bat hasi zuen 2019an, eta horren esparruan Zarautz eta Irungo ordainleku nagusiak berritu dira, baita Irun bentakoak eta Irun mendebaldekoak ere, eta gaur egun Oiartzunen eta Zarautz ekialdean jarraitzen dute lanek, eta duela gutxi baita ere Elgoibarko geltokiko obrak esleitu dira. Eta azkenik baita ere eman nahi dizkizuet Ogasun eta Finantza Departamentuak gure lurraldeko enpresen egoerari buruz egindako txostenean agertzen diren enpresen salmenten datuak. Apirileko txostenaren arabera guztizko salmentak 8,4% igo ziren urteko hilberaren aldean, eta datu hori oso positibotzat jotzen dugu. Hazkunde hori batez ere esportazioek 5,7% eta baita barne salmentek ehuneko ia hamarrean izandako portaera onari zor zaizkio. Inportazioak ere 16,4% hazi ziren. 2026ko lehen lau hilabetetako datu metatuek igoera txiki bat erakusten dute, salmentek guztira 0,6% gehitu direlako eta barne salmentak hazi egin dira 4,3an. Esportazioek esan behar dugu oro har behera egin duten arren, 6%-an, herrialdeak aztertzean ikusten da Europar Batasuneko herrialdetara zuzendutakoak gure enpresen bezero nagusiak direnak handitu egin direla eta Europar Batasunetik kanpoko salmenta berriz nabarmen jaitsi direla. Sektoreka jaitsieran industrian bakarrik gertatu da eta aldiz, salmentak hazi egin dira bai eraikuntzan eta baita zerbitzuetan ere, 5,3% eta 4,6%-an. Enpleguaren hazkundea ere pixkat moteltzen ari da, 0,7an hazi den arren, eta soldatetan ere deselerazio txiki bat ikusten da, nahiz eta horiek oraindik ere 5% inguru hazten jarraitzen duten. Como decía en euskera, hoy presentamos la 10ª edición del concurso de fotografía a través del cual seleccionamos las imágenes que formarán parte del calendario 2027 de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Una iniciativa ya consolidada como una de las más populares y esperadas en el territorio, y este año el lema será Gipuzkoa txikitasunean handi, una nueva edición que invita a la ciudadanía a capturar la esencia de un territorio que, si bien es pequeño en tamaño, es grande en todo aquello que define su identidad, como son su naturaleza, sus paisajes, su cultura, sus valores y, sobre todo, sus personas y la comunidad que formamos. El plazo de participación se abrirá el próximo 1 de septiembre y se extenderá durante todo el mes hasta el día 30 del mes de septiembre. Es la 10ª edición que marca un hito en esta iniciativa y se ha convertido, una de las iniciativas más participativas de la Diputación, porque el año pasado, sin ir más lejos, recibimos más de 1000 fotografías. Quiero animar a la ciudadanía a tomar parte en este concurso, a aprovechar el verano para hacer las fotografías. Quiero también agradecer a la Sociedad Fotográfica de Guipúzcoa su trabajo y su acompañamiento en todas las ediciones que llevamos ya celebrando, porque nos ayudan a clasificar y también a seleccionar esas fotografías. Podrán participar todas las personas mayores de 18 años, sean o no profesionales de la fotografía, y podrán aportar un máximo de 3 fotografías cada una y deben ser, eso sí, todas las imágenes originales y tomadas en Guipúzcoa. Por otra parte, quiero también anunciar que la Diputación, en su apuesta por la nueva movilidad y la mejora de los servicios en las carreteras del territorio, va a proceder a la instalación de nuevos puntos de carga eléctrica. De esta manera se van a reorganizar 4 áreas de servicio en la AP8 y en la AP1, y para ello, Bidegi va a invertir 3,4 millones de euros para instalar los nuevos sistemas en Arrasate, en Eskoriatza y también en Hernani. Estos trabajos ya han salido a licitación y una vez se adjudiquen, se espera que las obras se terminen en 7 meses y la previsión es que estas nuevas instalaciones estén en uso ya el primer semestre del año que viene. De momento se van a instalar 2 cargadores dobles en cada área de servicio y posteriormente, se podrá ir ampliando el número de puntos en función de la demanda. También se han adjudicado los trabajos de la renovación integral del peaje de Zestoa Zumaia, con una inversión de 3,5 millones de euros y un plazo de ejecución que se estima sea de 18 meses. La actuación contempla la transformación completa de la estación, incluyendo la demolición de las estructuras actuales y su sustitución por nuevas vías, y también un pórtico preparado para la futura implantación del sistema Free Flow, así como la renovación de toda la instalación eléctrica. Además, se va a dotar a las 5 vías de sistemas de pago automáticos y también tecnologías avanzadas contra el fraude y también cámaras de lectura de matrículas y sistemas de gestión remota de posibles incidencias. Estos trabajos se van a desarrollar sin interrumpir el servicio y nos van a permitir disponer de una estación mucho más moderna, eficiente y también adaptada a las nuevas formas de pago. Bidegi ya inició en el 2019 un proceso progresivo de modernización de todas las estaciones de cobro de la AP8. Se han renovado ya la de Zarauz y la de Irún, también la de Irún Ventas y la de Irún Oeste. Actualmente continúan las obras en Oiartzun y en Zarautz Este, y también se han adjudicado recientemente las obras para la reforma también de la estación de Elgoibar. Y finalmente quiero compartir también los datos extraídos del último informe elaborado por el Departamento de Hacienda y Finanzas sobre las ventas de las empresas de nuestro territorio. Que según el informe, en el mes de abril las ventas totales aumentaron un 8,4% respecto al mismo mes del año anterior, un dato que valoramos como muy positivo. El crecimiento se debe principalmente al buen comportamiento de las exportaciones, que se incrementaron un 5,7%, y las ventas interiores un 9,9%, y también crecieron las importaciones en un 16,4%. Creemos que hay que ver siempre todos estos datos con cautela, pero como decía, lo vemos de manera positiva. Podemos ver que el destino de las exportaciones que están dirigidas a los países de la Unión Europea han aumentado un 6,2%, mientras que las ventas fuera de la UE han caído de una manera notable. Y por sectores, la caída se ha producido en la industria y, sin embargo, las ventas, tanto en construcción como en servicios, han crecido. Y en cuanto al crecimiento del empleo, también está siendo algo más moderado y también se aprecia una desaceleración en el incremento de los salarios, aunque siguen creciendo en torno al 5%. Eta nere aldetik hauxe neukan esateko. Galderarik ero baldin badaukazue, ba. Nik gaiaren inguruan ez, prentsaurrekoaren inguruan ez, baina abiadura handiko trenaren inguruan galdetu nahi nizuen. Atzo, lehendakariak eta Santanok eta gero Ollo ere haien artean ikamika edo bakoitzak bere bertsioa ematen du. Zuek nola ikusten duzue diputaziotik egoera? Guk behin eta berriz azaldu izan dugu zein dan gure posizioa abiadura handiko trenaren inguruan. Lehenik eta behin iritsi dadila behingoz. Atzo lehendakariak esate zuen bezala, el que espera desespera, eta agian ja desesperazio puntu horretara iristeko zorian gaude, hainbeste urteko atzerapena daukalako abiadura handiko trenak, gure lurraldera iristeko orduan. Horrek uste dugu kaltetu egiten duela Gipuzkoa, bai bere lehiakortasunean eta deskarbonizazio prozesuan ere bai, inondik inorako zalantzarik gabe. Katak egiten ari da ministerioa, nik ere lehendakariak esaten zuen bezala, behingoz egin ditzatela kata horiek, behin katak egindakoan eta txosten teknikoak izaten ditugunean, hor badago akordio bat, Nafarroako gobernua, Eusko Jaurlaritza eta estatuko gobernuaren artean, ikusteko zein izan behar duen irtenbide egokiena. Eta gure posizioa ezaguna da, guk uste dugu Nafarroarekin lotura Ezkio itsasotik egin beharko litzatekeela. Egia da, estatuko idazkari den Santanok erantzun egin ziola lehendakariari eta aipatu zuen baita ere Altsasuko alkatea, bera zela, ez? Kolaboraziorik izaten ari ez zen bakarra, dirudienez, ni hor ez naiz sartuko ikamika horietan, ikusi ditugu guztiok Twitterren bidez batek esandakoak eta besteak erantzundakoa, baina guk bai eskatzen diogu Espainiako ministerioari, berea dalako ardura, behingoz egin ditzala katak, dauden oztopoak gaindituz, txosten teknikoak lehenbailehen izan ditzagun, erabaki bat hartu dadin, eta behingoz, trena iritsi dadin baita ere. Agian interes gutxi dago? Agian. Bien, en cuanto al tren de alta velocidad, un poco me ratifico en lo que ayer dijo el lehendakari. No se puede entender que todavía no haya llegado el tren, que consideramos absolutamente estratégico, porque nos conectaría con Europa. Creemos que todos estos retrasos perjudican a Guipúzcoa, no solo a Guipúzcoa, perjudican a Euskadi. Es un obstáculo para nuestra competitividad, también para la descarbonización. Y como el lehendakari decía, el que espera desespera y es posible que ya en este tema estemos llegando a ese punto de desesperación. Le exigimos al Ministerio de Transportes que culmine Los trabajos técnicos, que termine esas catas necesarias para ese informe técnico, para que, bueno, pues se puedan tomar las decisiones. Es de sobra conocida la posición de la Diputación Foral de Guipúzcoa, que apuesta sin ninguna duda por la conexión con Navarra por Ezkio-Itxaso. Así lo hemos defendido siempre y así lo defenderemos. Pero en cualquier caso, bueno, pues exigir y requerir, pedir al Ministerio de Transportes que concluya lo antes posible los trabajos técnicos bueno, pues para que podamos avanzar y podamos tener ya el tren de alta velocidad, que ya tenemos bastantes años, demasiados años de retraso. Besterik? Ba, listo. Eskerrik asko.